Berriozarraren doinu hartuta, batu gara gu gaurkoan, lagunbarria komentzeko arrantzale egunean. Vicente talonetik hasita, bikaina kasetaritzan, arrantzale laguntzaile Afrikako kanpainetan, hango historia idatzi euskun orduko egunkarietan. Sir Thomas Arana Bengoetxea dugu urrengo omendua, ugerlari apartasana bere iloba modukoa, iman azagazti. Mar Izaro itxastaldea sortu eban Espigoian, waterpolo deigerik eta sustatzeko gure herrian. Gaur egun be, arrakastatzu begiratu zure atzean, gure atzean. Hango bloke ia guztiak, ez dedio, berak ebasan eraiki. Matxitzakoko arrobietan ibilitakoa urteetan, lango gorra egindakoa harria bihurtzen bloketan, eta kuboak itxasoratzen laguneukan gure titan. Enaz luzetuko titan da guruiek erabiltzen izena. Gehienok badekizu. Eta bertso hau amaitzeko, aurton badazer ospatu. Herriko arraun elkarteak 50 bete ditu. Hau amaitzeko guk ordezko bi egin doguz gonbidatu. 15 urte tostartean benetan dira eskarmentu. Alain Kolunga da Jon Unanue ben nahi doguz gaur eskertu. Josu Fernández Madariaga. Esan dagoen modue, blokiek, ez hementuzkuek, arriskuek egiten ebasan, Matxitzakoko gune horretan. Tomas oso kirol salie zan. Hainbat ekitalditan udien txabolo bat jartzen eban Espigoien. Eta Mar Izaro kluba deitzen eutxoen. Ugerlari oso ona zan. Eta udakara izen hainbat ekintza antolatzen ebasan. Euren artien waterpolo bape antolatu eban. Tú fuiste el que dio información de todo lo que pasaba de nuestros arranchales en Dakar. Enero del 62 y nada, me presenté en Freetown, que fue un viaje increíble, de Bilbao a Madrid con el Comet Metropolitan, hay un Comet de aerolíneas argentinas a Dakar, de Dakar en un Britannia hasta Freetown, un aeropuerto de la Segunda Guerra Mundial, y luego pues, me encuentro a la gente de aquí y allí. Y yo ya tenía bastante avermeo, pero no tanto como vine luego a continuación. Y me encontré una gente que comía lo que comía aquí en el trópico, que tenían un pique tremendo, entre bermeanos y de guitarra sobre todo. Gaurko gunez, arran elkarteetaz berba egin ostean, urteetan arraunlariak izan direnak omendu gura doguz. Naiz eta gaur ere ez esan, arraunlari. Batek 14, da bestik 15 urte egin dabez arraunean gure herrizen. Honek, Jon Unanue eta Alain Koluna duz. Lehenengo, Jon. Bermeoko arraun elkarteegaz, esan duten moduen, 14 urtetan izan da arraunlari zen. Eta klubekoak pentsatu dabe, eurek egin dabezan urte guztia kontuen harturik, egun politxe izan ditzekela, zueri, omenalditzuen egitea. Eta baita be, eskerrona erakustia. Eta Jon Sasamendiri opari berezitzu bat egin uraiako. Zeu izan zinen, unelatzetan gure herriari egoera txar aretan auspoa eta indarra emon zoitzona. Zu, bermiotarra ez izan arren, gure herri sentimentuen hobeen transmitidu dozuna izan zinen eta gaur be pasara. Sorpresan harragatzen dira zure egia esan eta eskerrona ematea besterik ez. Zerbait esatearen, nik hemen Alain eta Jon ezagutzen ditut gehien, eta hortik dabiltzane bestarrari guztiak, Diego, Mañas, Risi, ni taldea gabe ez nahi zer.
Iruditzen zait, oraindik oso gazteak direla hauek horrelako omenaldi bat egiteko, baino behon deiela. Nik uste hemen iserita dauden danak, Bermeoren historian erabatera edo bestera sartu dira, eta zorionak horregatik, baina nik uste herriari eskertu behartzaiola, ze inork ezin du inongo tokiko historian sartu, herriak aukera hori ematen ez badio edo begirune hori adierazten ez badio bintzat, eta hori hola izanik ni zorionak zuei guztioi eman edizkizuet, bai. Eta bukatzeko...